Eta urtengoan urte borobila genuen. Urte borobila Nafarroak bere independentzia galdu zuen urtea, 5 urte betetzen ziren, bete dira eta zehazki abendu aldera oraintxe egun hautan 5 urte beteko dira Belateko gudua izenez ezagutzen dena azkenean larraska txiki bat besterik izan etzen ola haren 5 urte oraintxe. Eta gauzak horrela izaten dira, kanioi horiek amaitu zuten, bukatu zuten Gipuzkoako armarrian, eta segurazko horren eraginez 1778an bukatu zuten Zizurkilko armarrian. Zizurkilek izan duen armarri bakarra, aurretik ez dirudi beste armarrik izan zuenik ere. Garbi ikusi zen, armarri horrek guri ez zigula zer esaten. Gaurko Zizurkili ez ziola bere pentsakera hori adierazten, islatzen. Eta aldote inbertzara, gaur horrek sortu zuen, bigarreko arazo, hain berria sortu, berda. Eta eredu hori hain zuzen, da gaur udalari aurkeztuko diona, dioguna udalak horrela, iruditzen bali mazai bintzat, onar dezan. Hortarako bideontan, emaitza zoragara izan da, hori ikusiko duzu emaitza niretzat oso politia, baina azpimaratu nahi genuke, behin da berrein azpimaratu nahi genuke, prozesua, bidea. Bidea izan da, benetan kontuan hartzekoa. Iru zutabe izan ditu bideo horrek. Iru oinarritan zehatu da, fundamentatu da. Lehendabiziko oinarria izan da, bai, talde sustatzaile hori bili garena, kultur, Hernandoena Kultur Elkartea, udaletxeko kultur ordezkariak, eta herritar muntzotxo bat, urtean zehar lanien aritu dana, ogerana, etengabe. Bigarrengo oinarria izan da, herritarrak orokorki, Zizurkil goiko festetan eta Zizurkil beheko festetan jarri genuen alako panel batzu jarri genituen proposamen egin, eta herritarrei eskatu genien beraien iruzkinak, beraien komentarioak, beraien inpresioak idazteko. Gure harridurarako 200 bat iruzkin jaso genituen, asko da, batzu luzeak, besti laburrak. Eta hirugarrengo hanka, ezin du baztu, izan da, Arantzadi Zientzia Elkartea. Arantzadi Zientzia Elkarteko idazkari zuzendaria Juan Txegera Mauroen hemen dagoela gainera, eskerrak bereziak eman dizkiot, guretzat izan da bermea. Hau da, Arantzadi Zientzia Elkartea eta gu elkarrekin sortu dugun eredua, txostena, eta hau izango litzatekeia armarriaren eredua bera. Proposatzen duguna onarpenerako. Konturatzen bali bazeate, armarri honetan daude bereziki hiru elementu azpimarratu nahi genituzkenak. Lehendabizikoa, atzean ikusten duzuen mendi hori, edo lako zerbait, mendi hori horrek osoki ikusiko duzuen naturarekiko begirune berezi bat dagoela, eta hori da balone bat azpimarratu nahi genuena armarrian, hasieratik. Bihatzetik dagoen mendi horrek guretzat islatu nahi du Zizurkil nekazal giroa, betiko Zizurkil, elezarrak, euskera, zutondoko kontuzarroiek, hori dana hor legoke. Gero dugu zubimusuk batetikan gogorak hartzen dugu berehala Zizurkil industrial bat, beheko Zizurkilura, baina ez da hori bakarrikan. Zubiak, kanioiak ez bezala, kanioiak bereizten gaituen bezala, zubiak elkarpiten gaitu. Eta zubiak, zubi hori simbolikoki oso importantea guretzat, zer hortikan, etorri zaizkidu baita ere berritasun guztiak, etorri zaizkidu industrializazioa, etorri zaizkidu kultura berriak, etorri zaizkidu beste ideologiak, eta etorri zaizkidu mundu moderno guztia baita ere. Eta hirugarrena da zuhaitza. Zuhaitza da aritza, eta aritzakin adierazi nahi du herria. Herria osotasun hortan, udala, gogoratu garai batean nola beti esaten genuen Gernikako arbola, adibidez, horren bere gerizpean nola herria elkartzen zen, eta erabakiak osoki, herritarrek beraiek hartzen zituzen erabakiak, parte hartzen zuen, herria parte hartzen zuen erabakiak, eta hori da, islatu nahi duguna hor. Herria, udala, eta parte hartze zabalarekin erabakiak hartzeko garaia. Hiru elemento simboliko horiek osatzen dute gure guk proposatzen duguna ablarri garaia. Zizurkilgo udaletik, eskerrak eman edizkiogu, armarria aldatzeko talde sustatzaileari. Eta gauza bat argi utzi nahi genuke hasieratik. Udalak ez du prozeso sustatu, herriarena izan da ekimena, eta herria garatu du. Eta hain justu hori da bere ezaugarririk onena. Hori bai, udalean ekimenaren berri izan genuenean,
ba, segituan bat egin genuen berarekin, eta urte osoan zehar armarri aldatzeko lantaldearekin hartu emanetan ibili gara. Kultura eta parte hartze batzordearen bidez. Baina beti argi eduki dugu herritarrek hasitako bidea, ba, herritarrek jarraitu behar zutela, azken finean armarria ere herriaren aderako, eta ez udalarena. Udalari tokatu zaiona, herritarren erabaki errespetatu eta herriak nahi duen armarria, ba, onartzea izan da, o izango da. Izan ere, gure ustez, hau da bidea herriak armarria bere egiteko. Eta hau da, zehazki, ba, orain arte, oraindik indarrean dugun armarriak betetzen ez zuen ezaugarria. Ez zela herriarena, ez zuela zizurkilen eta zizurkildarren izaera edo identitatea islatzen. Bozketeko dugu, bueno, armarri berriaren alde, hor. Zuntete, bat, ez bideu, kontra inorez, eta zorionak, prozesu horretan, prozesu guzti honetan parte hartu duten herritar guztiei, eta zorionak, ba, zizurkile. Thank you.